Xabier Mola eta Animalianaga, eta ekonomia eta zerga proiektu honetan gurituko gauza bitxia Euskako Foraldundiari buruzko proiektua. Hasteko, Xabierrek esango da zer da, eta aipatuko da departamentu mota, eta gero hiruren artean esango du departamentu honen helburu nagusiak eta diru sarrerak eta iterak, eta bukatzeko Paulak esango da funtsa dugun ondorioa. Gipuzkoako Foru Aldundia, zera? Gipuzkoako Foru Aldundia Gipuzkoako gobernu organoa eta Espainiako beste diputazio batzuekin alderatuta lurralde historiko bat izateak elkartzen ditue eskuduntzatik. Hala, ogasuna, hirigintza eta gizarte gaia. Egoitza Donostiako Gipuzko plaza kokatzen da. Eta Aldundia batzar nagusiek gobernatzen dute. Eta guet dira, Gipuzkoako Foru Aldundia daren departamentua. Hasteko, diputatu nagusien alorra, kultura gazteria eta kirola, foru administrazio eta funtzio publikoa, gizarte politika, ogasuna eta finantza, berrikuntza, landa garapena eta turismoa eta ingurumen eta lurraldea antolaketa. Diputatu nagusien alorra dauka helburu batzuk eta dira herritarren parte hartzea, euskara, berdintasuna, migrazio eta aniztasuna eta giza eskubide eta oroimen historiko. Bere diru sarrerak eta irteerak dira, 25 milioi euro gutxiago jasoko ditu zerbitzu publikoetarako, 123 milioi euro gastatzen ditu egoitzetan eta zentruetan, eta 275 milioi euro inguru banatzen da energia horrezteko. Kultura gazteria eta kirolan helburu nagusiak dira kulturak kirol eta gazteriako zerbitzu publikoak bideratzea, eragileekin parte hartzea eta erlazioekin ahalbidetu elkarlanean oinarrituta, eta lurraldean oreka izan duen kultura kirol eta gazteentzako eskaintza sustatzea eta hau itxeko lurralde baliabide eta azpiegituraren azterketa sakona bat eginez. Eta diru sarrerak eta irteerak saio honetan 54 milioi euro erabiltzen dira, eta diru hau herrietatik, enpresatik eta balortzen dute diru laguntzak. Foru administrazio eta funtzio publikoa. Honen helburu nagusiak dira sektore publikoaren aldeko apostu egitea, Gipuzkoako Foru Aldundiari erakunde publiko gisa, balorea eta prestigio ematea. Herritarrekin harremana euskaraz izatea bermatzea. Eta herritarrei kalitatezko zerbitzu publikoak ematea, gertukoak eta modu errazean eskuragarria. Eta diru sarrerak irteeretan 97 milioi euro gastatzen ditu lanpostu ekintza publikoetan. Gizarte politikaren helburu nagusiak dira gizarte zerbitzuak erantzukizun eta ekimen publikoa, genero ikuspegi hornitutako gizarte politika eta erreta ingurumenean bertan ematera jotzen duten gizarte zerbitzuen eredua. Eta diru sarrerak dira 320 milioi eurokoak eta banatzen ditu ezgaituen laguntzan, adinako ezin duen laguntzan eta gizarte eratzean eta pobreziaren aurkako borrokan. Ogasuna eta finantza, helburu nagusia. Da kalitatezko sektore publiko baten euskarri izango den zerga sistema eratzea. Gero herritarren zergen bilketa modu eraginkorrean kudeatzea eta aurrekontu publikoaren kudeaketa arduratsua bermatzea. Gizarte ongizatea, aberastasunaren banaketa, bidezkoa eta sustapen ekonomikoa lortzeko helburuz. Eta diru sarrerak dira PFZ, pertsona fisikoen errenta zerga, 1.403 milioi uneko sortzeko mazazko. Eta sozietateen zergetan 251 milioi euro, uneko 6,5
9,5 milioi. Eta diru irteetan, kupoan, 34 milioi, uneko bat gastatzen dago, gero ere Eusko Jaurlaritzan 2007,7 milioi, uneko 90,93, eta aldundietan 595 milioi, uneko 15,9. Berrikuntza, lana garapena eta turismoan, helburu nagusiak dira nekazaritza sektorean eraldaketa ahalbideratzea, baliabideen banaketa eta kudeaketa iraunkorra sustatzea, eta jendeak parte hartzea bultzatzea. Diru-sarrerak eta irteerak sektore honetan 54 milioi euro jasotzen du departamentuak, eta aldundiak ia 10 milioi euro erabili enpresak ekimen berria laguntzeko. Eta enpresei aukera ematen diena, ingurumenaren aldaketa aurrera. Ingurumena eta antolaketa dauka nagusi batzuk eta dira garapen iraunkorrerako pausoak ematia, agenda 21 bitartez. Hondakinen gestioa Europako zuzentarauaren arabera moldatzea, Europa mailako referente izatea lortu eta Gipuzkoa zero zabor lurraldea lortzeko urratsak ematia. Eta eragile zein herritarrekin elkarlanean aritzea, bata bestearen menpeko izatetik laguntzaile izatera pasatuz eta elkarlana eta osolana bultzatuz. Eta diru-sarrerak eta irteerak dira diru laguntza jasoko dute ingurumena sarrura hartzen duten udalek, eta foru aldundiak herritar bakarkako diru laguntzak eskaintzen dizkie. Mugikortasunak eta bide azpiegitura, helburu nagusia. Diagnosia, hau da, mugikortasunari dagokienean lurraldearen azterketa estrategikoa egitea. Lurralde horrek abiatzea, eskualdeen arteko egungo desorekekin amaitu, garraio publikoaren hobekuntza, Gipuzkoako lurralde guztian bidegorrien erabilera garraio bide gisa, eta errepideen egoera egonkortu eta soilik estrategikoak diren azpiegiturak egin. Eta diru-sarrerak eta irteeretan lurralde bus da foru aldundiari diru laguntza gehien ematen dion garraio zerbitzu. Eta gastua 94 milioi euro. Guztionekin helduga ondorio batera eta da zergarik gabe ez ziela zerbitzu publiko asko egongo eta dirua duen jendeak bakarrik izango zituela oinarrizko zerbitzuak eduki.